Arratsalde on da, eskerrik asko etorri izaten guztioi poza emateu. Elize hola beteta ikustek, ez dakik gaur eguerdin hain betea bazean. Eta gaurkorako menu oso ona, lau bertsolari ezin hobe, eta gehiago luzateko gabe aurkeztuko dizkizuetenak. Hementxe nire aldamenetik hasita, Amets Artzaioz, Andoni Egaña, Maialen Lujanbioa eta Aitor Mendilize. Hasierako agurrek. Arratsalde on ongi etorri eta betiko klitxea. Hemen sartzeko ez da preciso, ezagunen bat hiltzea. Beroagatik erabaki da, denak elizan biltzea. Ta gu kristauak izan gabe da, milagrora hurbiltzea. Abuztuaren 17 katoliko ibiltzea. Gure mikroak ta gure hankak, posturak eta manerak, arratsaldeon ai albizturren badauzkatzue aukerak. Gu bersolai prestuak ezkera urrezkuak, atzean figurak zenbat, baina akaso aterako da, ale diztiratxuren bat. Baino akaso aterako da, ale diztiratxuren bat. Loenzo gogor jodu arratzaldez, ez laino eta ez odei, bai gaztei eta bai zaharreire, bersoak gaur egina dei. Hasi behar zen hasita, elizako bisita, eskertzen diegu denei. Baina batik bat gaur bigarrengo sartu aldia dutenei. Baina batik bat gaur bigarrengo sartu aldia dutenei. Denok federik ez izan arren, ontan orkestu sinisten, arratsalde honetzaigu kosta gaur elizara iristen. Atzeai bizkartagu suerteko, deskuidorik ez du pizten,
Zuek saiatu zuen bistatik gure bersoak bereizte. Bueno, zemoz entzun ditezue? Hainbesteen. Hemen aurrengo hendi pare bat hilara libre bat daude, klaseko gaiztuna normalen atzen jartzizeate eta aurre eixo etortzea de. Eta bueno, zatozte Amets eta Andoni, mesedez. Bueno, Amets eta Andoni, aste honetako berria izan da, hemendik ez kilometro askotara, Azpeitia, Zestoa eta Errezil artean egiteko 100 metroko bost eoliko edo haize erroten proiektue bertan behera. Utzi du Eusko Jaurlaritzak ingurumen inpaktu handia dela eta. Zuek biok inguru hontako bi herritar zeate. Eta ezin estan postu etzeatenik inor gutxik, nahi baititu etxe ondon alako haize errotatzarrak eta asko postu zeate. Baina badezue, ia, haize erroten tamainako beste kezka bat ere. Euskal Herriak duen energian dependentzia. Ez da errexia gaixakon hontan behar bezala sartzea, naiz hemorragi gorri bati den partxe berde bat jartzea. Haize errotak egiten duna da haizea goldatzea. Nik soluzio bakarra daukat bizi moduz aldatzea. Bizi modua aldatzea eta aldaketa inola eutsi, hortako Amets ezin liteke, lanpararikan igurtzi. Euskal Herrian paradoja bat, behar dugu erakutsi, hainbeste indar dagon lekuan, horrein energia gutxi. Baina indarra konsumoak duta hortan erori geranez, gure mobila kableta guzti nunbait kargatzea Amets. Eta tabernan sartu oigera, wifia zein da esanez. Hori guztia egin nahi dugu ekologistak izanez. Alaxe da bai gure eguna, konparazio batera, nola hasten da maiz poz batekin, gaur bateria bete da. Erori gara uste gabean, konsumismoan menpera, eta inork ez luke itzuli nahi, 16. mendera. Andoni zegaitz ikusten dezu pasatako mende hortan, egia esan ni sarninteke sinpleagoko errotan. Baina bizitza bilatzekotan oreka baten besotan, eguerdiz Bilbon guain albizturren ezin da egin bersotan. Gero ni ere joan
joan etorrien, menpeko gera sozio, konsumismoa bihurtu zaigu, gizarte honen bizio. Asko eukiarren hemen gehienok, pixkat gehiago desio. Konponbidea izan liteke, denetikan gutxi xio. Zer motzen zute zaie? Inok ez du eskoik altxata? Ondo, bale. Zatozte, Andoni eta, Aitor eta Maialen, mesedez. Bueno, duela hilabete baino gutxigo, Auzitegi Gorenak bertan bera utzi du, udalen legearen baitako euskera propio sustatzeko dekretue, eta horrek beak dakar, albiztur bezalako herri euskaldun baten udalak, berez ezin lehenestea euskera eozin gauzetan, gazteleraren aurretik, izan langile kontratatzeko garaien, izan beste eozin gauzetan, euskerarik ez duna diskriminatzen dala eta. Asko die, euskeran aurkako epailek azken bizpairu urtetan, hoi amaitzeko asmoz Euskal Alderdi Abertzalek lege bat sortu nahien omen die, baina momentuz ez dute proposamen bateraturik egin. Eta aldi beren politikarik beak die herritarrei deitzen nahi dienak azken aldin mugitzeko eskatzen ari dienak, olakok ere entzun diteu. Garbi dago, honek denak esnatze kolektibo bat eskatzen dula. Baina nola ikusten dezue egoera? Izan egoera politikoa, izan egoera soziala. Legeak egin ta egin dabiltz, gero kontrara jartzeko. Menpean egon nahi ez duena, beraien menpe sartzeko. Naiz ez gauden prestin posaketak modu hortan onartzeko. Zergatik behar da erasotzea, kontzientzia hartzeko. Igual eroso bizitu gera, ta geldi segitu, ta erasotzen justuagatik ez aldira atrebitu. Alderdiengan federik ez dut naizta pena iruditu, ta euskararenak herria ez du aspaldi aski mugitu. Badakigu bai ze joera den maiz auzitegi goietan. Gure aldeko hitzik ez dela beraien arrazoietan. Beraz kalera irten gaitezke pazientzi doietan. Bai baina nola hitz egiten da manifestaldi horietan. Lehen milatan izan geragu manifestazio parte. Lehen milatan mugitu da hemen herritar eta gizarte. Baina hizkuntza gai zuria da, gure gogota aldarte. Seguru asko ez da piztuko, gale
Gure historian izan ditugu hainbat zati, hainbat garai. Ilunak asko eta ez dugu berriro etortzerik nahi. Baina ezkera hizkuntzagatik behatz bat mugitzeko gai. Legei aurka egin behar zaie, baina inertziei ere bai. Hau bezalako arnasgunetan ere da zenbait zarba. Hitz egitea da lehenengoa, hor jarri behar da karga. Baina euskaldunok dobleko lanak ditugu beti behar bat. Ta hitz egitea ere ez da aski, kontzientzia behar da. Bai baina guri eskatzen zaigu kontzientziak pizteko. Hainbeste mezu potolo datoz, lanak dauzkat sinisteko. Nik alderdiei esan nahi diet behin gozaoak isteko. Garaia dela pulpitotatik lokatzetara jeisteko. Ezin bajatu lokatzetara ez baditugu behartzen. Lasai dabiltza horiek pinak eta pegatinak jartzen. Ta herritarrei agintzen zaie segi erakartzen. Baina legeak behar direnean ez gaituzte aintzat hartzen. Eskerrik asko bioi, Amets. Bueno, Amets, endaiarra naiz eta azken urtetan bertan bizi ez, eta azken asteetan izan di hau, bertako albiste bat, edabideetan. Endaiako herriko etxeek, edo udaletxeek, eta poliziak berak, herritar talde bat hautatuko dute, auzoa zaintzeko ardura izango duena, edozein gertakari susmagarriren aurrean poliziari aurrez abisatu ahal izateko. Horra endaian ze bide duen lengo fraternitateak, eta herrian bizi beharrak ze arita ze kateak. Nunbait gailentzen ari baitira, inguruetan kalteak. Denak polizi bihur gaitezen zabaldu dira ateak. Ta pentsa hori erabaki du ezkerreko alkateak. Ta pentsa hori erabaki du ezkerreko alkateak.
Goitik datozen agindu denak ez ditut ongi ulertzen. Bidasoaren ertzeko urak ez dirari baretzen. Lehen uniforme nagusi bat bai, urdin edota berde zen. Gero joan dira zerresak ta aduanak jendarmetzen. Lehendik bazen nahiko polizi gehioren beharrik etzen. Lehendik bazen nahiko polizi gehioren beharrik etzen. Baina enaute hola harritzen, goiko zenbait erabakik. Berdin-berdina esaten dute, zenbait medio ta irratik. Delinkuentzia ta lapurretak, omen dabiltz oso goitik. Eta orduan josten gaituzte salatarien sokatik. Auzoko eri begiratzeko susmoaren begitatik. Auzokoari begiratzeko susmoaren begitatik. Pentsa endaia, aspaldi ontan ia ez da endaiarrik. Guztia gara aneroriak ez dago esan beharrik. Ta migranteak jantzi oi ditu iruzpalau susmolarrik. Ta bertakoen beldurra hartu dute bibegi belarrik. Laister fiatu behar dugu gure itzalarekin bakarrik. Laister fidatu behar dugu gure itzalarekin bakarrik. Eskerrik asko amets, edan ura, eta gero altxa laurok, mesedez, tonuz aldatuko deu. Eta bueno, azken egunetan beroa deu, protagonista gaur ere zerbaitegatik gaude hemen Elizaren barron, baina beroaz aparte kalima ere bai, gandu moduko hauts hori ere bai. Kotxeei edo autoei behiratu besteik ez dau, nire kotxe gorriak, gorri ez beste kolore guztia dauzkeia, esateako. Ta zuek ere gaur, saiora etorri aurretik zuen kotxei erreparatu diezue, eta denok ere esan dezue, nire kotxe honek bauke bak garbitu premia. Eta kotxea garbitza erabaki dezue. Behin kanpotik hasita barrutik ere garbitzea komeni. Eta laurok egin dezue topo, gasolindegitan autok eskuz garbitzeko egoten dien zerbitzu horietako baten. Ara garbitu nahian natorni gainetik nahi diot kendu. Ate bat isten dedan aldiro ondarpina egiten du. Kotxea ez dut inoiz garbitzen ez aurreko ez atzeko. Baina gaur bera garbitu dut nik ideak aklaratzeko. Azken boladan sortu den horrek nien aukezkatu tira.
hainbeste errautz dagon lekuan kalimak kilimak dira. Neroni ere parrez lertu naiz hasi eta segunduan. Nere kotxea garbituko du jaboirik ez da munduan. Izatez ere nasgarriak kalima eta beroa. Ia ez dakit zein den motorra eta zein maleteroa. Konsumismo hau izango da nola bururatu zaian. Justu kotxea garbitu behar lehortea dan garaian. Panik trasto bat atera dut ta erakutsi hauei denei. Kamiseta bat jartzen duena, arabe euskeraz 80. Tani endaiak eta susmoak nahi nituen gainetiken. Zikinai esker hor nabil ia kotxe kamuflatu baten. Ta kontraste bat garbitzailea hortxe ondoan edukiz. Ark guri parrez beiratzen digu guta guk berari errokiz. Ni kalimari eta hautsari enioken eingo kasu. Norbaitek jarri ezpalu zerria kotxea garbitu zazu. Amez mesedez esan zaidazu, nundik hasi zeri kalka. Nere kotxea garbitzen dedan lehenengo aldia data. Soluzio bat badetan doni trukatuta oso merke. Garbitu ezarren trukautakoa berria izan liteke. Beraz biaukera jaboita urez mangerarekin jolasa. Hemen edo hemendik Tolosan bera, eundalaro gehian pasa. Nahiago nuen zepilo hondidun makina aldoi batera. Nire sartuko nintzateken ta permanenteak inatera. Mikrofonoan makurtuta inaiz, txeposo baten antzeko. Entrenatu naiz zikinen bila maleterora sartzeko. Ta maialen emelenarekin lauek esan behar aio. Mister Properri gure itxurakin mitoa erori zaio. Eskerrik asko lauroi, zatozte Andoni. Ez dugu asko muituko, ez da? Muitu ezkeo ja. Vale. Atxona bilobak zeate, Atxona eta Maialen biloba. Maialen, udako oporraldin zati bat, Atxona Andoniren etxen igarotzen den, zarautzen. Oporren gauzik onena izaten den, nola ez den ba onena izango. Mundu guztik bisitatu nahi duen herri zoragarri, Zarautz? Eta munduko Atxonaik onena, Andoni. Goizero esnatu, eta zeingo dezuen jakinez arren, abentura berri bat bizitzen dezue, eta egunero ikasten den gauza piloa Atxonakin. Gaur ere elkarrekin gozaltzen aizeate, eta eguneko plana marrazten hasi zeate elkarrekin. Gozaltzen ari gera, biloba kutxuna, orain arteko martxa, goxota leguna.
norekin eta nola pasatu eguna, nik erabakiko dut esan nahi dezuna, nik erabakiko dut esan nahi dezuna. Leku antzekotara beti joaten gara, esaten dit Antoni ta Genaro ara, bat gorra, bate oskora, atxonan gisara, zure kuadrilla oso divertitua da, zure kuadrilla oso divertitua da. Genarorekin topo etxetik irten da, Urrena Eusebio hitza ezin eten da, gaur plan berdina degu, onartzazu benga, zarkontuak entzunez asko ikasten da, zarkontuak entzunez asko ikasten da. Nik belarrik zabalik jartzen dut antena, naiz kuadrilla erdia dezun nahiko pelma, txakolinare hartu dut biziko lehena, hoixe da jona batek egin behar duena, hoixe da jona batek egin behar duena. Txakolin bat edan da, tririlitralara, sartu ginen etxera, ziguenen erara, amonaia azalpena, eman nion ara, piztinan izan gera kloroarena da, piztinan izan gera kloroarena da. Piztinan izan gera, ez du ezer txarrik, amonari zuk esan, ala du indarrik, ez gaudela mozkor ez, mozkortu xamarrik, berak edaten dula, nahi gabe bakarrik, berak edaten dula, nahi gabe bakarrik. Ondartza joan gaitezke, ta gainera bela, naiz uretan dabilen, hainbat karabela, uste dut arriskutsu, ere hau ez dela, azal gogorra dezu, aitonak bezela, azal gogorra dezu, aitonak bezela. Nik ez daukat bildurrik, guazen bainatzera, gero kubo tapala, itxaso ertzera, zulo handi bat eingo dut, betiko antzera, zumak urtu ezkero, jekiko altzera, zumak
hartu ezkero, jekiko altzera. Oso egokia zen biloba galdera, makurtu ezkero falta zutitzeko era, saberri baserriko erreka aldera, kotxea garbitzera joango algera, kotxea garbitzera joango algera. Kopiloto jartzen naiz, aitona hartuta, saberri baserriko bidearen punta. Nik garbitu beharko detasi eta buka, motorra itzali orduko loak hartzen duta, motorra itzali orduko loak hartzen duta. Eskerrik asko, zatozte beste biok. Bueno, gaur da, Ama Birjinetako festan azken egune, eta zue biok bi albizturtar zeate. Aurtengo festetan beroa izugarrie izan da, urte sasoi hontan lehen ere, izan die berosapa haundi xamarrak, baina hortaz gain, urte sasoi hau izaten da, asteburu hau izaten da, Euskal Herrin festarik gehien izaten da egune, eta festak antolatu ezinik ibiltze zeate, bestetik herriko gazte asko ikusten jezue Donostiko edo Bilboko aste nagusira jun nahien, herritar asko izaten dio oporretan eta festetarako etortzen die batzuk beste batzuk ez, hori dena kontun hartuta, seriamenten pentsatzen nahi zeate herriko festak dataz aldatu edo ez. Bion arten ados jarriko altzinek eta festak ospatzeko ze garai izan hoteliteken egokina. Abuztuan nahiko jai badago lehenago, guk dataz aldatzea genuke nahiago. Hasi urtarriletik zertan geroago, bata txarra da baina bia libre dago. Baina urteak dauzkan mila marrazkitan, jendea makurtzen da lantegi azpitan. Lanak jartzen bai gaitu non nahian guztitan, jai egin behar genuke astelen guztitan. Orduan beste data bat jartzea opa, bada hainbat aukera eta 11 mota. Zertatik ez ba festak apirilen bota, hortan aste santua baizik ez dagota. Beraz berdin astelen edo aste arte, jai ematen duten ez maiz festak bitarte. Luzatu egingo dizut ta prorrogen parte, aste santuz hasi ta San Miguelak arte. Beraz ez da nahikoa egun bat edo bi, berdin da urteko zer hiletan erori. 5 hilabetez festak zenbat kategori, ta nondik irtengo da aurrekontu hori. Aurrekontuan bila txamponen kilika,
Ez altzaizu gustatu nere retolika, konsumo zirkularra ez alda polita, gizentzen da kartera txosnan ibilita. Babestaldera bota ditzagun tiroak, egutegian pixkat gorago igoak. Pilarikan jartzeko dauden motiboak, izango lirake jai alternatiboa. Ai, pilarika horrek badauka beria, euskaldunei egina nahiko aberia. Parodia bat egin leike alegia, trikornioak jantzita erromeria. Baina naizta daukagun jende ekarria, fetxa aldatzeko lan ikaragarria. Bauz dezagun lehengo fetxatan jarria, ta prestatu programa erakargarria. Beraz festa egin behar ama Birjinetan, eta programa on bat osatze planetan. Aurre kontu handitu liteke benetan, polsa pasatuz gero berso saioetan.